Ni hon nintzen Bangkoken 9 hilabete Tailandin. Gradu bukaerako lan egiten. Proiektu bat zeuketen, nun mekanizatu behar zituzten protesik aldakako. Eta hori, han hemen bezala ibiltzea eta ladrin ozkarri bezala. Eta orduan nahi zuena zen, sistema kriogeniko bat sortu ozketako. CO2 o nitrogeno likido ibiltzea olion partez, prozesuare berdego egiteko, hori ingurumenerako hobea. Ze oliok oso kaltegarri die, gero dana erreziklatzeko eta zailagoa. Olio horiek gero piezan gehatzen die eta alergia sortzen die pazientei protesi jartzeako. Gipuzkoako ingenierin elkargok emateo sari bat ditzala Felix Opelana, dela ingenieritzan itean gradu mailarako lan honen nahi. Eta proiektua aukera zuen, sorpresa handia eta pozik. Tailandin mekanizatu kriogenikoko proiektu eta gero, hontan jarraitzete bai, oain Mondragon Unibertsitateko ikerketa lerron, eta etorkizun baten igual tesi egiteko asmokin. Gai beren, gai.